Ikasturte honetan berdintasuna, errespetua eta indarkeriarik eza lortzeko nahiko eskidetza programaren fase berriari hasiera emango zaio. Programa hau emakunde garatu eta martxan jarri du lehen hezkuntzako bosgarren eta zigarren mailan eta orain lehen hezkuntzako lehenengo eta bigarren mailetan lantzen eta esartzen hasiko da. Programa honen oinarrian giza eskubideak daude bereziki eguneroko bizitzarekin lotuta eta ikasleak gizarteratzen diren genero rolen analizia. Nahiko programaren fase berriaren funtsezko elementuak alde batetik irakasleak prestatzeko mintegiak eta ikastetxearen esperientzia aztertzea eta jarraitzea izango dira.